Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruña herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur urriak 6 osteguna dugu. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz, astea ja dagoeneko astegura te joka dugu, ezta? Hori da, astea aurrera dijoaz, zuk esan bezala, badirudi gaurkoan ere beroa protagonista, ez dakit, esan zuten temperatura jaisten joan behartzela, baina gaurkoz behintzat, bai, baina egia esan oraintxe atera naiz momentu bat kalera eta hemen Berriozarren eguzkiak jotzen du gogoz, baina bai, aldaketa badator, bai. Zer dugu gaurko elkarrizketen tartean? Pixkat honen arira pixka bat, udazkenari nola aurre egiteko gomendio batzuk jasoko ditugu, Marga Camarero Nuñezen eskutik, bera Errobi belar dendakoa da, San Frantziskoko plazan dagoen belar denda batekoa, eta bere gomendioak entzungo ditugu gaurko gure lehenengo elkarrizketan. Osongi, eta horren ondoren politika kontuak izanen ditugu gaurkoan mintzagai, Maria Solana Nafarroako gobernuko zeramailarekin izanen gara, eta gauza desente kontatuko dizkigu, izan ere izendapena duela gutxi izan du, eta azkeneko aste hauetan, denetarik pasada. Polemika asko ez, sortu duen osongi. Bukatzeko, saioari amaiera emateko, zarataken atal horretan gaurkoan saretik programa ikusgai. Orain goazen efemerideekin. Gure eguneroko efemerideekin hasteko, gaurko eguna urtebetetze eguna duten pertsonaia batzuk gogoratuko ditugu. Euskal Herria mailan adibidez, Patxi Andion eta Txan Magoaren urtebetetzea da gaurkoa, 1947an jaio zen Patxi Andion euskal kantautore, musikari, aktore, idazle eta irakaslea. Txan Magoa ere gaurko egunean jaio zen 1973 urtean barkatu, Donostiakoa da bera eta oso mago ezaguna. Eta mundu mailan 1889an Maria Dabrowska poloniar idazlea jaio zen. Gaurko eguna Bette Davis aktorearen heriotze eguna izan zen 1989 urtean. Bette Davis estatubatuar aktorea hil zen, bitan izan zen Oscar sariaren irabazle eta azken urteetan bularreko minbiziak jota zebilen eta arrazoi horregatik hil zen. Frantzian hil zen Donostiatik zetorrela, Donostiako zinemaldian ohoretu ondoren. Hauexek gaurko efemerideak, goazen orain Aitziber Iturriaren eskutik lerroburu nagusiak entzutera. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Epaitegietan dugu albiste gaur. Epaitegira deitu dituzte Baztango alkate eta alkateoia Arostegiako proiektua sustatzen duen enpresak salatua. Eta honen arira Nafarroako EH Bilduk jazarpen judiziala salatu du. Ikurren legea albiste dugure bai, Aintxoango udaletxeko balkoian ikurrinai hartzea lege iruzurra dela ebatzi du epaitegiak. Ereinozunak kendu dute Nafarroako jauregitik. Bertzalde, Noaingo aireportuak Europarako hegaldiak eskaintzeko proiektua abian jarri nahi du. Hezkuntzan laguntza programa abian jarriko da eskola jazarpena prebenitzeko. Eta hezkuntza kontuekin jarraituz, Iruñeko udalak bertsolaritza programa martxan jarri du berriz ere 5. eta 6. mailako ikasgelatan. Eta albistekin bukatzeko, Nafarroako dantzarien biltzarrak kafe tertulia antolatu du dantzari buruz solasteko. Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak aztertu eta gero, oraingoan egunkarietako azalekin aurrera jarraituko dugu, Diario de Navarra dugu, ezta lehenengoa, Maria? Hori da, gaurko Diario de Navarraren azalean, lerroburu nagusi horretan, politika kontuak, PP legealdirako akordioa exigitzen saiatu da, PSOEri eskatu dio edo exigitu dio, eta hauek bere aldetik uko egin diote PPek baldintzak jartzeari, beste hauteskunde berri batzuk saiesteko ahalegin honetan.
gai atseginagoak ere gaurko Diario de Navarran, argazkian Noaingo aireportua ikusgai, hegazkina aireratzen dijoala, Noaindik Europarako hegaldiak bilatzen ari baitira, gobernua negoziatzen dabil da, Noaingo aireportua Paris, Frankfurt edo Amsterdam bezalako Europako hiriekin lotzeko. Beraz, berri onak guretzat, ezta? Eta gaurko dire notizia segunkariko lerroburu nagusian, gaurkoan osasungintza kontuak dauzkagu, osasunbideak 2015ean 849 ebakuntza gehiago egin ditu aurten, lehen kontsultak ere 106 igo dira, eta hainbat kontutan ere aldaketa gehiago izan dira hor lerroburu nagusietan informazio gehiago ere badago. Argazki nagusiari dagokionez gaurkoan, agur laureadari, honelaxe izendatu dute argazki protagonista Diario Notizia segunkarikoek, udalak 3 helegite jaso ditu, Mola eta Sanjurjoren exhumazioen alde, horixe ere aipatzen dute argazki honean, eta argazkian ikusi dezakegu laureadaren pieza horietako bat, kentzen ari direla, momentu hori ikusarazen nahi dute. Berri pozgarria dakar gaurko garako azalak, izan ere babesa lortu du Asana Ahaliak errefuxiatu politikoak, estatus hori lortu du errefuxiatu politikoarena, Espainiako Auzitegi Nazionalak aitortu dio eta bere hitzetan guztiona da garaipena. Eguneko gaietan gaurkoan ere, hauteskundeak eta geroko mugimenduak, PNVk eta PNVk PSE jarri baitu Bilduren aurretik bere lehentasunen aurrean, eta argazki nagusian kirol kontuak, Atletikeko jokalariak ageri zaizkigu bertan, atzo jokatu baitzuten Daniar Fortuna Jorrin taldearen aurkako Championseko partidua, 2-1 irabazi zuten, Julema Korres eta Maite Orozen golekin, eta argazkian ikus dezakegu Julema Korres, bizkarra ematen ari den neskatoa, gola ospatzeko momentu horretan. Oso ongi, albisteenak futbolean eta berrian ere albiste hau ekarri nahi izan dute gaurko azalera, baina lerroburu nagusian beste kontu batzu dauzkagu hori aztertu baino lehenago. Hegoaldeko fiskalik trabak jarriko dizkiete frankismoko biktimen deklarazioa hartzei. Hori lerroburu nagusian aipatzen digute eta honekin batera ere elkarrizketa bat egiten diote Carlos Eslepoi abokatuari, eta bere adierazpen batzuk ekarri dituzte gaurko azalera, kereiak jarraituko du Espainiako agintarien laguntzarekin edo gabe. Horixe da aipatu dutena, eta azkenik ere beste detailetxo bat aipatzeko, informazioari dagokionez izan ere aipatzen dute azken erabakia epaileek izanen dutela. Horixe lerroburu nagusiari dagokionez gaurkoan berriak kontatzen diguna, eta argazki nagusian lehenago Mariak aipatutako albistea ere, Atletik bizi-bizi, honelaxe izendatzen dute, izan ere txapeldunen ligan 2-1 irabazi zuten Atletikekoek atzokoan, emakumezkoek, Fortunaren aurka, Danimarkako talde honen aurka, beraz, pozgarria ere albistea. Hori da, zorionak, ezta? Atletikeko neskei. Eta Euskal Herria Irratiko lagunen agerkaria gaurkoan bukatzeko. Ereinotz koroa kendu dute Nafarroako jauregitik, memoria historikoaren legeari kasu eginez azkenik. Bestetik laguntza eskola jazarpena prebenitzeko, 7 ikastetxetan jarriko da abian laguntza programa hau, prebenitzea eta bitartekaritza lanak helburu izan da. Oso, eta bukatzeko beste 2 albiste azpimarratuko ditugu Euskal Herria Irratiko agerkarian, batetik Ana Oioren adierazpen batzuk ekarri dituzte, legerik saltatu gabe ahalbidetu dugu ETBren emisioa. Horixe da batetik azpimarratzeko dugun albistea, eta bukatzeko dantzarien biltzarrak kafe tertulia antolatu du dantzari buruz hitz egiteko. Beraz, horregonen da tartea ere dantzaren inguruan hitz egiteko. Hori da. Erakusketa bat gaurko agendarekin hasteko.
Peru Viaje al Sol erakusketa Iruñeko Zitadelan urriaren 30 arte ikusgai. Hiri udalekuak eskaintzen ditu Iruñeko udalak. Eguberriak 2016 hiri udalekuak dira hauek, 4 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzenduak, urtarrilaren 5 arte, Zibibox Kondestablen eta Iturramako Zibiboxean ere, goizeko 9:30 arratsaldeko ordubietara, baina sarrera 8:30 izango da. Inskripzioa egiteko epea urtarrilaren 2 arte izango da eta informazio gehiago udaletxeko webgunean eskuragai. Eta gaur bertan hasten da Maria Castejon Lehorzaren ikastaro berri bat Kondestablen. Emakumearen historia 20. mendean gaurkotasuna ulertzeko gakoak ikastaroa gaur bertan hasiko da eta abenduaren 15 arte luzatuko da ostegunero arratsaldeko 6:00 8:00. Ikastaroa 20 euroren prezioan dago eta izen emateko 010 telefonora deitu behar dugu Iruñan izatekotan eta Iruñatik kanpo gaudenentzat 948 40 0100 telefonora. Plaza gutxi geratu dira, beraz, interesa duenak lehen baino lehen deitu dezala. Tokiko produktuen lehenengo astea aurrera dijoa. Urriaren 5-etik 7 ospatzen ari da eta gaur urriak 6 osteguna arratsaldeko 5-etatik 7-etara krep ekologikoen tailerra eukiko dugu Deskaltzoseko igogailuaren pareko eraikin horretan. Parte hartzeko hori bai, Iruñako turismo bulegora jo beharko dugu eta 5 euroren trukean tiketa erosi. Nafarroako beldurrezko zinemaren 5. astea ere aurrera dijoa. Horror Online Art jaialdiaren honen barruan gaur ostegunak urriak 6 arratsaldeko 7:00 La Cumbre Eskarlata filma ikusteko aukera eskaintzen digute Korte Ingleseko kultura aretoan. Pelikulak 119 minutuko luzaera dauka eta Cintia Rico eta Miguel Suárez zuzendariek, beldurrezko zinemaren 5. astearen zuzendariek eskainiko digute hitzaldia. Beste erakusketa bat ere ikusgai, Entre el cielo y la tierra izeneko pintura eta argazki erakusketa Blanca Arrazkinen eskutik, iraiak 20an inauguratua, urriaren 22 arte ikusgai, Area de Arte liburu dendan. Aizpea Lasa iruindar artistaren erakusketa ere ikusgai, hau orain da erakusketa Ziudadelako labean dago ikusgai, iraiaren 30etik azaroaren 6 arte sarrera librea da eta urrutik maiatzera Ziudadelako labeko areto honek duen ordutegia asteartetik ostiralera arratsaldez izango da, 6:00 8:30 eta larunbat eta igandeetan hortxe dauzkazuen ordutegietan. Asteburuari begirako kontzertuekin goaz oraingoan. Zentral Antzokian The Other Side Menorkar bandak bere The Horizon Tour 2016 biraren barnean kontzertua eskainiko digu, Pink Floyden musikaz zuzenean gozatzeko aukera eukiko dugu Menorkar banda honekin, ostiral honetan, arratsaldeko 8:00 izango da ate irekiera eta kontzertuaren hasiera gaueko 9:00. Aldez aurretik sarrera erosi nahi badugu, 20 eurotan aurkituko ditugu, gastuak aparte, eta salmenta irubebikoitza zentralpamplona.com webgunean. Burlatako kulturretxeak beste kontzertu bat eskainiko digu larunbat honetan. Ane Etxegoienen kontzertua Burlatako kulturretxean, urriak 8 larunbata gaueko 9:00 Les Boys Basque aurkeztuko du hirukote formatuan. Hauxe izan da gure agenda, goazen orain Larraitzekin udalerrietako albisteak zeintzuk diren entzutera. Eta Iruñarekin hasiko dugu egunero bezala udalerrietako albistegia. Amaituta dago Iruñeko erdigune historikoan A energia kalifikazioa duen lehendabiziko etxebizitza eraikina. Eraikinak ordezko bizitokia emateko 17 etxebizitza, domotiko merkataritza lokal bat eta autoendako igogailua duten garajerako 2 solairu ditu. Eta bestalde Joseba Ziron Iruñeko alkateak eta Miguel Calahorrano
Ekuador Errepublikako enbaixadoreak hitzarmen bat sinatu zuten atzo, hipoteka aholkularitzako zerbitzu juridiko bat antolatzeko. Udal lokaletan, Iruñan bizi diren Ekuadorreko herritarrei zuzendua egonen da. Zerbitzu hori kale nagusiaren 59ko lokaletan ematea ahalbidetuko da. Nafarroako gobernuak bestalde 102.484 euro gehiago eman dizkie Iruñeko udalari errehabilitazio anitzeko tailerrean erabiltzeko. Programa hau egin zutenen 173ak lana aurkitu zuen aurreko edizioan eta 108 ikastera itzuli egin zen. Bestalde, lehiaketa bateko irabazlearekin jarraituko dugu. Carlos Almagro izan da Zibigraf 2016 grafiti lehiaketa honetako irabazlea. Iruñeko udalak antolatzen duen 10. edizioa izan da, eta Mendillorriko Zibiboxeko lautadan ikusteko aukera egonen da, bai irabazlearen lana eta gainontzeko finalistena ere. Eta jarrai dezagun Iruñarekin, Hirigintza Batzarrak mugikortasun eta egitura jasangarrien plana geldiarazi du adierazpen baten bidez. Udalak ere 4 kontratu sinatu ditu auzoetako plana aurrera eraman ahal izateko 40 obra eginen dira plan honen lehen fasean, eta honekin batera 1,3 milioi euroko aurrekontua du udalak, espaloiak, belardiak edota errepideak hobetzeko besteak beste. Mugikortasun behatokiak bestalde ostiral honetan, mugikortasun jasangarria planaren inguruan batzar irekia antolatu egin du. Kondestable jauregian izanen da arratsaldeko 6etan. Iruña alde batera utzi ezagun eta jarrai dezagun uharteko albisteekin, laguntzen xedea nazioarteko lankidetzarako programei edo garapenerako laguntzei sostengu ematea da, baldin eta proiektuan herritarrak sentikortzeko ekinaldiak eta komunitatearen eta uharteko taldeen partaidetza sustatzen duten jarduerak biltzen badituzte. Hori dena laburbilduz, proiektuak aurkezteko epea 2016ko urriaren 15 izanen da. Eta bestalde, deialdi gehiago ere badauzkagu uharteko udalean, enplegua sustatzeko enpresei diru laguntzak ere banatuko dizkiete, laguntzen xedea enpresa inbertitzaileen etorrera sustatu, bultzatu eta indartzeko naiz herri honetako ekimenak garatzeko asmoa dauka deialdi honek, eta urriaren 15 bitartean aurkeztu daitezke eskaerak. Beste deialdi batzuk ere badauzkagu, langabeei mikrokredituak emateko zuzenduak daudenak, laguntzen xedea langabeei mikrokredituak ematea da, eta aipatutako horien helburua da uharteko udalerrian langile autonomo gisa edo norberaren kontura ezartzen diren horiek laguntzia. Hemen ere data berdinean aurkeztu daitezke eskaerak urriaren 15 bitartean. Uharteko udalerria alde batera utzita joan gaitezen Xulapain bailara aldera, hemen ere badugu albiste bat hemendik gutxira izanen duguna, Nafarroa oinez ardatz hartuta joateko autobusa antolatu du udalak, urriaren 13 baino lehen izen eman beharko da udalean eta 5 euro ordaindu beharko dira irteera, urriaren 16an izanen da Nafarroa oinez ospatzen den egunean, goizeko 8:30 Markalaindik. Eta bukatzeko Elortzibarreko albiste batekin utziko zaituztegu, izan ere udalak familia langilea kontratatzeko zerrenda ireki egin du. Irailaren 22an onartu egin zen eta data horretatik aurrera izen emateko aukera egonen da. Eta bukatzeko Oltza zendeara joanen gara, izan ere hemen garbitzaileren lanpostuan aldi baterako kontratatuarekin aritzeko izengaien zerrendaren eraketa Oltza zendeako udalean egin dute. Deialdiaren xehetasun eta oinarri guztiak udalaren web orrialdean dauzkazue. Eta Iruñerriko udalerriak alde batera utzita, Xaloa Telebista Nafarroako parlamentura gerturatu zen, eta bertan Geroabaiko Koldo Martinez, Euskal Herria Bilduko David Anaut, eta Podemoseko Laura Perez parlamentariekin egon zen hizketan Bardeetako tiro poligonoaren inguruan.
Geroa baik, Bardeetako tiro poligonoari buruz duen iritzia, gure ustez guztiz bat dator Nafarroako gehiengoak duen iritziarekin. Nafar herriak, Nafar gizarteak, hainbat urtetan eskatu du, exigitu du tiro poligono horren deusestea eta gu eskakizun horrekin guztiz bat gatoz eta horrexegatik hainbat eta hainbat aldiz parlamentuan eta baita ere kaleetan gauza bera exigitu dugu, tiro poligono horren deusestea. Guk askotan esan dugu, Bardeetako poligono edo tiro eremua eraitsi egin behar dela, kendu. Hortik desagertu behar du, hori da gure jarrera, hola nabardurarik gabea, eta hori esan dugunean, askotan azaldu izan ditugu horretarako arrazoiak zein diren, bai baitaude arrazoi otolo xamarrak. Gu Bardeetako tiro poligonoaren aurka gaude guztiz, azken finean, ez bakarrik inguru giroarekiko duen eraginagatik, baizik eta simbolikoki eta materialki duen arduragatik eta Nafarrok dugun arduragatik OTANeko edo OTANek erabiltzen duen tiro poligonoa gure esparruan, gure espazioan izan da. Azken finean hor entrenatu egiten dira Siria, Libia, Irak eta beste hainbat gerretan erabiltzen den materiala horrek dakarren ondorioekin, eta guretzako iraingarria eta lotsagarria da odolez bustitako dirua jasotzea horren ondorioz. Horregatik guk uste dugu 2018an amaitu behar dela hor dagoen kontratua eta ez luzatu. Herriei galdetu behar zaie zer nahi duten horrekin egin eta batez ere hor tiro poligonoa izaten jarraitu nahi duten. Bardeetako tiro poligonoa parke natural baten barruan dago eta hori ja errotikan kontraesan bada. Baina badira beste arrazoi batzuk baita ere noski Bardeetako tiro poligonoaren kontra egoteko eta da nagusietako bat Nafar gizartea, Nafar komunitatea, bakearen aldeko komunitate bat dela eta Bardeetan entsaiatzen diren bombardaketak nolabait gerraren aurre ikuspen bat ero dira eta gu gerraren kontra gaude eta noski bombardaketa horien kontra ere bai. Esateatarako ingurumena, Bardeetako tiro eremu hori kokatuta dago hain zuzen ere naturparke batean, biosferako erreserba ere bada eta horrek esan nahi du oso babes maila handiko eremua dela eta zentzu gabekeria handia da hain zuzen ere olako eremu batean tiro poligono bat edukitzea. Beste arrazoi bat segurtasuna da noski, herritarrena eta guztiona, eta badakigu behin baino gehiotan gertatu direla istripuak, tartean herritar zibilak ere harrapatu izan dituzte, eta uste dugu hori badela beste pisuzko arrazoi bat esateko olako gogoz bat bertan izin dela egin eta herritar eta pertsona guztien segurtasuna noski zaindu behar dela. Beste arrazoi batzuk sozialak izan daitezke eta behar bada askotan ere esan dugu, horrek gastatzen den dirua, horretan egiten den inbertsio hori, noski beste zerbetera ere bideratu litekela, esate baterako turismo jasangarri durenkur bat egitera, eta beste behar sozial batzuk larriagoak direnak asetzera. Eta beste arrazoi bat da, noski logika militar horrekin zerikusia daugena, tiro eremu hori erabiltzen da entrenamendu militar batzuk egiteko, eta larriena da, entrenamendu horiek gero bihurtu ditezkela benetako praktika militarra, eta intzuzen ere NATOk berak dauzka bere gazkinak eta handa hemen bombak jaurtitzen, munduan zehar irikita dauden hainbat gatazketan. Guk ez dugu ulertzen Nafarroako lurraldearen zati bat egon daitekenik, intzuzen ere olako logika militar bat bultzatzera bideratuta. Oso ondorio latzak, asko gainera aztertu ez direnak ziurazki osasunean eta gero esan bezala beste herrietan horrek dakarren drama edo ondorioekin. Batez ere osasunean oroitzen naiz nola Sarrakastelun izan nintzen irakasle, eta ze normaltasunez onartzen zen gauetan abioiak hortik pasatzea, bombarderoak, baita erosketak egitera joaten zinenean ere, eta ez da normaltasunez hori ikustea.
eta aztertu beharko da lehenik eta behin ze eragin dauka horrek osasunarengan, zen batez ere jabetu nintzen nola normala baino minbizi kasu gehiago zeuden herri hartan. Neri ez zait gehiegi gustatzen zer egingo zenukete, baizik eta zer egingo duzuen. Galderarekin askoz gehiago bat natorrezta. Eta beno, gure asmoa da noski parlamentutikan lanean jarraitzea tiro poligono horren kontra, eta baita ere egin dezakegun guztia egiten, baita ere Madrilen gurekin lagun ditugun alderdi eta taldeekin. Uste dugu tiro poligono horren deusestea beharrezkoa dela eta lehen egin beharko litzatekeela noski eta horretan diharduko dugu. Eta gero beste gauza garrantzitsu bat. Badakigu hainbat eta hainbat herri tiro poligono horren hortikan jasotzen duten dirua euren udaletarako eta erabiltzen dutela. Gure ustez oso garrantzitsua da baita ere udalerri horiek konbentzitzea tiro poligonoa ez dela ona Nafarroa osoarentzat. Arrazoi guztiek ikusita, eta askotan esan dugun, horietako bat bakarra ere nahiko izango litzateke, tiro eremua eraisteko, baina denak batuta zer esanik ez, gure ustez, kendu beharko litzateke. Erreserba naturala den heinean, bisitak egiteko beste turismo mota bat egiteko bertan, baita zergatik ez, zinemarako erabili ere edo beste erabilera ikaragarri egin daitezke hor ez tiro poligono izatea baino. Hala ere, jendeari galdetu beharko litzaioke. Esan beharra dago ere, 19. mendetik herriek esparru hau aldarrikatu izan dutela esparru komunala bezala. Orduan, berreskuratu beharko litzateke komunala eta bardeak herriarentzat. Bardeetako tiro poligono kontuak alde batera utzita, alderdi guztiei beraiek aukeratutako gai baten inguruko proposamena egin genien, beraiek beraien azalpenak emateko asmoarekin. Hauxe da Koldo Martinezek Geroabaiko alderdiko bozeramailea kontatu ziguna Nafarroako aldaketaren inguruan. Geroabairen ustez aldaketa martxan dago. Badakigu batzuek aldaketa oso motel eta polikiegi ari garela egiten, eta aldiz batzuentzat aldaketa urrutiegi joan da. Guk argi eta garbi esan genuen aldaketa integratzaile, lasaia, sakon bat nahi genuela eta horretan dihardugu. Aldaketa martxan dagoela ikusteko begiak irekitzea besterik ez dago eta argi eta garbi geratzen da. Gauza asko falta dira oraindik, noski aldaketa hori benetan sustatzeko eta erraietan sartzeko, baina horretan gabiltza, pausoz pauso, deskantzu gabe, etxi gabe. Euskal Herria Bildutik David Anautek hautatutako gaia aroztegia izan zen eta hauxe da kontatu diguna. Biharko deitu dituzte Baztango alkatea, Joseba Otondo, eta aurreko legegintzaldian Baztango alkate izan zen Garbi Elizegi, Nafarroko Auzitegira deklaratzera, aroztegia sustatzen duen enpresak jarritako salaketa baten ondorioz, lehendabiziko gauza, adierazten nahiko nuke, elkartasuna, Bildu taldearen izenean, biekiko, eta gero baita ere azaldu nahiko nuke, pixkat enpresaren jarrera hori salatu behar dela, egin zuzen iruditzen zaigulako, horren bitartez, saiestu edo nahastu edo zikitu nahi zen dutela, proiektu honen inguruan egin beharreko eztabaida sano eta irekia eta herritarren artekoa. Iruditzen zaigu askotan esan duguna, horren atzean badaudela interes urbanistiko batzuk, turismoa eta halako kirola eta gauza batzuk aipatzen dira, baina guk beste zerbait ikusten dugu hor, ez duzten ere pelotazo moduko bat, interes bat, eraikuntza batzuk egiteko, eta iruditzen zaigu badaudela arrazoi batzuk, horri ez esateko, paisaia bera, hizkuntza ere bai, herri baten bizimodua eta egitura bera nola datuko litzateken, eta eztabaidatu egitezken gauza dira, eta iruditzen zaigu hori dela inzunen bidea,
eta ez hartu dena, izan dena zuzen ere, Baztango herritarrei kentzea horren inguruan erabakitzeko eskumen hori, egintzen udalez gaindiko proiektu sektorial horren bitartez. Horren, bidea iruditzen zaigu berriz erabakia Baztanera itzul dadila, herritarren hitza entzun dadila, egin dira, batzarrak ere esan dute zerbait, bere garaien udalak ere bai, herri kontsulta bat ere egin zen, nik uste hori gobernuari eskatu beharko litzaiokeela, berriz ere kontuan ardezela hori guztia, geditu ezala prozedura desegoki horien, eta Baztandarren interesak denaren gainetik jarrita, itzuli dadila, eztabaida, irekia, eta erabakitzeko aukera hori eman diezaiotela berriz ere Baztango herritarrei. Eta bukatzeko Podemos alderditik Laura Perezek proposatutako gaia funtzionarioen ordainsaria izan zen. Orain pilpilean dagoen gaia funtzionarioen ekstra bueltatzea ala ez da. Honen aurrean guretzako oso garrantzitsua den zerbait da funtzionarioei, hau da, irakasleei, medikuei, hainbat tokitan zerbitzu publikoak murrizketen gainetik kalitatezko zerbitzu publikoak mantendu izan dutenei haien soldata bueltatzea eta kendu zitzaiena bueltatzea. Garrantzitsua da batez ere ez delako zalantzan jartzen beste hainbat zorra, esate baterako bankuekiko dugun zorra edo interesetan ordaintzen ditugun milaka eta milaka milioi euroak eta ordea bai funtzionarioei zor zaiena. Horregatik guretzako kontraesan bat da murrizketen aurrean ageri izan ginenok, iaz, eta UPN-eko gobernuarenpean orain gobernuan egonda ez bueltatzea, lehentasun bezala. Eta ez dugu onartzen ere esateak funtzionarioei zor zaiena kentzen baldin bat zaie beste politika sozialetatik kendu beharko denik. Ez da horrela, hori ez da egia, azken finean badaude beste lehentasun asko zalantzan jartzen ez direnak, esan bezala bankuekiko dugun zorra eta askotan behin baino gehiagotan zor duguna baino gehiago ordainduta ere. Horregatik ere zorraren auditoria egin behar dela pentsatzen dugu eta defendatzen dugu. Nafarroako parlamentua alde batera utzita, berehalaxe gaude bueltan eguraldiarekin. Gaur osteguna zerua oso hodeitsu egongo da Iruña aldean. Goizean euria eror daiteke tarteka, arratsaldean eta baita gaualdera ere. Zerua hodeitsu edo partez hodeitua geratuko da eta ipar osagaiko haizea nagusituko da. Temperatura jaitsi egingo da ere, 19 graduko maximak eta 7 graduko minimak utziz. Baztan aldean zerua oso hodeitsu, goizean zaparrada txikiak bota ditzake, arratsaldean eta gauean zerua hodeitsu agertuko da, ipar osagaiko haizea nagusituko da gaurkoan eta temperatura pitxin bat bera. 16 graduko maximak eta 7 graduko minimak utzita. Gaur Nafarroan hodeiak nagusi eta zaparrada batzuk ere, zerua nahiko ilun agertuko zaigu goizean bereziki eta arratsaldean hodeitza saretzea espero da eta iparraldeko haizearekin bat temperatura ere jeistea. Biharko hodei gutxiago eta giro atseginagoa, goizean eta azken orduetan hodeiak nagusituko dira ostarteen gainetik, eguerdi partean ordea giro eguzkitsua, bestalde giro eguzkitsua mantenduko da egun osoan zehar Nafarroako hegoaldean, iparraldeko eta iparrekialdeko haizea nagusituko da hori bai Nafarroa osoan eta temperatura maksimoak ostegunean baino gradu pare bat gorago. Etzirako larun baterako ateri eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Goizean eta gauean zerua estaliago egongo da, baina eguneko erdiko orduetan giro eguzkitsua nagusituko da.
Gure saioaren lehenengo atalarekin bukatu dugu dagoeneko, guazen orain elkarrizketekin. Lehenengo elkarrizketan gaurkoan, Errobi Belardendatik Marga Camarero Núñez etorriko zaigu, lehen aipatu dizudan bezala, Larraitz, udazkenerako gomendio batzuk emango dizkigu eta produktu batzuk ere ekarri dizkigu txaloan erakusteko, ez? Hori da, eztarriko minak eta aldaketak, eguraldiak dakarren aldaketak ikusteko. Eta aldaketa hitz egiten, gaurkoan Nafarroako gobernuko aldaketarekin batera ere, Nafarroako gobernuko zeramailarekin izanen gara, Maria Solanarekin, eta interesgarria ere kontatuko diguna tarte horretan. Hori da, aipatzea ere, Maria Solanaren elkarrizketa eta gero, saretik atala edukiko duzuela ikusgai. Lactural esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea, elez idazten da, Lacturale. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Eta aipatu dizuegun bezala, ikasturte honen hasierarekin pasaden ikasturteko kolaboratzaile batzuk ere berreskuratu ditugu. Horietako bat Errobi Belardendako Marga Camarero Núñez. Arratsaldeon, Marga. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongi etorria Xaloara berriz ere. Eskerrik asko. Berriz martxan. Hori da, gu ere martxan, ezta? Guztiok martxan. Ikasturte berri hau hasi da, iraila beti izaten da aldaketa garaia, ezta? Uda eta gero udazkena dator, eta gure gorputzak ere aldatzen dira, ez? Beharrak behintzat aldatzen dira. Nabaritzen dugu bai ahotsan, bai gorputzean, elikaduran, ezta? Nabaritzen da asko. Alde batetik, eguzkia gutxiago daukagula, argi gutxiago daukagula, eta, animo ere nabaritzen da, hasten gea ikastaroak, hasten gea aurrekin, hasten gea lan gehiagorekin, orduan, gorputza uda pasa ondoren esaten du hemen, aber zer gertatzen da. Orduan, niretzako garrantzitsua da, garai hontan, lehendabiziko gauza da garbiketa bat egin. Gorputza etortzen zaio ondo. Orduan, batzutan salda batzuk hartu, adibidez, saldak, adibidez, apio, tipula, asanarillua, sartzen badegu alga, konbu, satitxo bat baita ere ondo etortzen da. Orduan, egiten badugu kalabaza sati bat ere bai, egiten badugu halako salda bat, egunian zehar, hartzeko etortzen zaio gorputzari oso ondo, hori alde batetik garbitzeko eta bestetik indartzeko. Elikagai horiek guztiak batera, salda batean, egosi eta... Egosi, normalian jartzen dira ura, 3 litro gutxi gora bera, eta egosi behar da ordu erdi bat. Gero kolatu eta hartu. Hori etortzen da oso ondo. Eta beste aldetikan, hori, belar batzuk adibidez,
depuratibo bat ondo etortzen da, belarrak adibidez, Cardo Mariano, Gardabera, urkia baita ere ondo etortzen da, Bala de Oro, Asieri Bustana baita ere, eta alako pixka bat ondo etortzen da alako infusioiak garbitzeko. Aipatu dituzun sustantzia edo elikagai horiek, piluletan, baita ere, badago jarabe moduan adibidez, askoz konzentratuagoak, orduan goiaretxo batekin nahikoa da, gero botatzen da ura eta hartzen da baita ere. Badaude depuratibo batzuk, bai jarabetan edo bai piluletan, baina nahi baldin badugu belarrura hartu baita ere. Baina niretzako garrantzitsuena da lehenbizi garbitu. Udakoa garbitu, denboraldi berriari aurre egiteko. Udan oporretan da horrela, beti elikadura aldatzen dugu, goxoak edo elatok edo garagardoak edo agian hartzen dugu gehiago, orduan etortzen da ondo lehenbizi garbitu. Fruta eta barazkiak ere aldatzen dira, zaila da berriz egokitzea. Bai. Hori da garrantzitsua, alde batetik. Eta gero, kontu izan behar dugu, bigarren pausua, nolabait, indartu, gorputza indartu. Orduan, gorputza indartzeko, badaude modu desberdinak. Adibidez, leheno aipatu detena, animo eta hori pixka bat, kostatzen zaigulako, martxa jarri, eta normalian ez dut esaten depresioa, bai tristura gehiago sortzen da. Izaten da beheraldi garaia. Bai, beheraldi bat izaten dugu, orduan horrekin egingo dugu adibidez jalea realekin. Jalea real baditu mineralak, baditu vitaminak, gorputza pixka bat indartzeko. Eta gero, badaude prestatu batzuk, badirela jalea real gehi hiperiko, adibidez. Hiperiko da San Juan Belarra, betikoa, eta indartzen du, baino ematen du indar pixka bat animori, altzatzeko eta hobeto egoteko. Orduan niri gustatzen zait asko garaiontarako, hori, jalea real hiperikoarekin. Bilak batera etortzen dira anpoletan edo alakotan, eta hartzen bada goizian bat, baraurik, eta kitxo. Orduan horrekin ja pixka bat konponduko dugu. Gozaldu aurretik, orduan. Gozaldu aurretik, bai, baraurik. Egunean behin? Egunean bat, bai, behin. Batekin nahikoa da. Horietako produktu batzuk ere ekarri dizkiguzu? Bai, bueno, hemen adibidez dago hau, niri gustatzen zait asko, orduan hori, badaka hiperiko eta jalea. Eta izaten dira, hori, anpoletan, orduan hau goizian, bai, nasi, iriki eta hartu. Hau ondo etortzen da garaiontan. Garai honetan, gorputzeko ze atalak behartzen ditugu pixkat? Ez dakit digestioa dela edo badaude gorputzeko atal batzuk bertan arreta gehiago jarri behar duguna. Bai, bueno, momentu honetan adibidez hori, alde batetik animo pixka bat, eta gero baita ere estarrikoa eta birikak, eta bueno, adibidez badaramagu 15 egun aldaketarekin atope, egun batean izan zen, ostu zen asko, eta hortikan hurrengo egunean 30 gradu berriz, eta bueno, halako aldaketak, estarria, batez ere estarria, nik ikusten dendan adibidez, badago jende pila bat, hori, estarriko minekin ezin dula ondo hitz egin, ezin du ahoskatu on, bueno, hola. Estulak eta... Estulak eta dana. Estarri arazoak orokorrean. Bai. Orduan, hortarako, alde batetik sendatzeko, badaude belar batzuk, gargarak edo egiteko, estiarekin, limoi pixka batekin, eta erizimo. Erizimo du izena. Erizimo eta gero baitare agrimonia. Bilak ondo etortzen dira infusio bat egin, estia pixka bat bota eta limoia. Hori da belar mota bat? Bai, bi belar. Bat agrimonia eta bestia erizimo. Infusioarekin hartzeko. Bai, hartzen dira infusioetan. Eta gero bestela, baitare badaukagu propoleo, lagunduko digu antibiotiko moduan, indartzeko sistema respiratorio guztia, bai goikua eta bai behikua, eta gero etxinazia baitare. Etxinazia da betikoa.
Orduan, horiek dira produktuak ezagunenak. Eta gero badaude beste batzuk baita ere, onddoak. Onddoak, adibidez, shiitake, maitake eta reishi, esate baterako. Horiek baita ere indartzen dute gorputza negu askoz hobeto pasatzeko. Alde batetik... Horiek bai dira, normalian kapsuletan etortzen dira. Urrutitik etortzen dira eta normalian kapsuletan etortzen dira. Baitare babesteko eta baitare printzipio aktiboak indartsuagoa izateko. Ez dago aitzakiarik orduan, badirudi ez ditugula sukaldatu behar, baizik eta badaudela, formato erosogo batean. Hemen adibidez, shiitake badago merkatuan. Shiitake badago egiteko, saldak egiteko, lehenoko salda aipatu detena, baitare botatzen baitugu shiitake pixka bat, primeran. Plantxan ere sukaldatu daiteke, ez da? Baitare. Baina, kapsuletan beti izaten dira konzentratuagoak. Orduan, gorputzari indar gehiago ematen dio. Ziurtatzen duzu, ez? Kantitate bat hartuko duzu. Hori da, eguneroko kantitatea. Hori bai. Propolioa ere bestetik, ez darrirako osoa proposa? Propolio eta etxinazia eta belarroiek, eta gero badaude beste belar batzuk, bai infusioetan hartzeko, edo askotan ere jarabetan edo horrela etortzen dira. Normalian jarabea balin bada, izaten dira olio esentzialak. Osea, dira landarean olioren esentziala. Orduan, egiten badegu eukaliptoko infusio bat, ez da berdina esentzia hori. Orduan, normalian jarabetan eta horrela etortzen dira konzentratuagoak. Orduan, dena den hori, egin nahi balin badegu belarrura, infusioak, badaude adibidez gordolobo, janten, likendislandia, badaude batzuk, malba baitare, malba lasaitzen du asko estula. Gero badago beste landare oso potente eta oso ona pulmonaria du izena. Gainera ostoa badu birikaren forma baitare. Orduan, hori nahi balin badegu infusioetan egin. Eta gero bestela, hori, badaude adibidez, jarabe batzuk, badaukate belarroiek konzentratuak, propolioarekin batera, edo kobre pixka batekin batera, birikeak hartuta daudenian ez izateko infekzioi handiago, edo ez bihurtzeko beste gaixotasun fuerteago edo horrela. Aipatu duzun belar hori, birika forma duena, zein da? Pulmonaria. Hori kasualitatea da? Hemen badago pilo bat, adibidez, basotan, baina pilo bat daude. Eta dauka organo horren antza, ez? Kuriosoa. Oso kuriosoa du. Ez da kasualitatea izango, ez? Ez dut uste. Propoleoan ere, jaketa aipatu dugun formato ezberdinak badaude, adibidez jarabea behar bada aurrentzako egokiagoa. Aurrek hartu dezakete guk hartzen ditugun produktu berak? Baina kontu izan behar dugu, aurrentzako adibidez, izan behar da bat alkohol gabekua. Zeren umentzako beti izaten da suabeago. Baitare, miligramotan da horrela, propolio guk hartu daiteke gehiago, baina aurrei gutxigo, etxinazia baitare, miligramo gutxigo, eta gero hori, alkoholarena. Normalian aurrentzako baitare jartzen dute adibidez frambuesako edo marrubizko sabore pixka bat erosoago hartzeko. Propolioak badu zapore nahiko intentsua, propolio da fuerte xamar. Orduan, aurrentzako jartzen dute horrela, erosoago hartzeko. Gero badaude, adibidez, piluletan. Hemen dago hartzeko propolio, etxinazia eta vitamina C. Hori ere garrantzitsua da. Horrela etortzen dira piluletan baita. Eta gero badaude beste pilula batzuk txupatzeko momentuan hori estarria pixka bat suabeago jartzeko. Igual juten bagea hitz egitera edo horrela, beti egiten dugu hori. Hau ere da txupatzeko. Erosoa eta gainera oso efektiboa. Edo motxilan edo horrela eramateko, hartzeko goxoki moduan, ondo. Eta horretaz gain ere badaude esprai antzekoak? Gero badago beste bat, baita ere, espraietan, propolio eta estia eta horra, hori, baita ere botatzeko eta erresago egiteko. Ez tarrirako oso egokiak diren osagaiekin, ez? Bai, horiek dira oso erresak eta
egokiak dira. Eskaintza zabala, orduan. Bai, badago eskaintza desiente. Orduan, alde batetik esan deguna, guk ere zaindu behar dugu, gorputza guria da, orduan, ez dakit, norbaitek balin badu estarria beti sensibleago edo horrela, kontu izan behar du, zaindu behar duela. Edo sapitxo bat jarri, edo halako zerbait. Lehenguan, emakume batek esan zian dendan, bere amonak jartzen zuela estarrirako sedazko zapiak. Mantentzen dute berotasuna beste modu batean, eta gauean jartzeko sedazko zapia lepoan. Estarrirako, estarria babesteko. Egun naturalek orduan laguntzen dute, ez? Nik esan nion, kotoizkoa ez, baina kotoizkoa desberdina dira. Izan behar da, zebara. Hala. Lo egiteko, bilatuko dugu edo erosi behar. Hori da. Oso ongi. Ikasturte berriarekin gainera, gogoratuko dugu Errobi Belardendan ikastaroen eskaintza zabala badagoela ere, hasi zarete dagoeneko ikastaroekin? Atzo, justo hasi ginen ja ikastaroekin, eta baditugu gauzak desberdinak. Atzo hasi ziren txikun egiten, txikun da antzineko txinatarra eta horrela metodo bat, arnasteko ondo, mugitzen dugu gorputza ondo egoteko, eta gero baitare orekatzen ditu meridianoak. Meridianok medizina txinan dira energiak, kanalak batzuk energiak juten diren lekuak. Orduan txikun niretzako da oso politia alde batetik, baina oso ona gorputzentzako. Zeren mugitzen duzu, flexibilitatea eta horrela mantentzen duzu, eta badaukazu gorputzian oreka batean. Erantzun hona dauka ikastaro horrek? Bai. Parte hartzea handia. Eta geho badaukagu estiramentuak baita. Orduan, estiramentuak, dira alde batetik arnasa ikasi hartu ondo eta pixkanaka gorputzeko tensioak kendu. Zeren minak izaten degunean, muskulaturan eta horrela izaten da mosten direlako pikin bat. Orduan, estiramentuarekin luzatzen dugu berriro ondo egoteko. Bere forma bereskuratzeko. Bai, bereskuratzeko. Orduan, hori izaten dira klaseak, ordu terdi, ordu talaurden eta horrela batian, eta horrela. Eta gero, asmoa daukagu 15 hitzaldiak egin errobin. Badaukagu alde batetik gure gaiek, zain nahi dut, konstelaziones familiares, edo naturopatia, eta txikun, estiramentu, flores de Bach, kaliforniasko lorak baitare, eta baditugu taldetxo bat laguntzen du jendeari babesteko, eta laguntzeko, eta prozesu bai psikologikoa, bai fisikoa, bai esan nahi dut arlo guztietan, ez? Azken finean, gorputza dana, emozioak, buruak batera gea, orduan zaintzen ditugu arlo guztietan. Enpeinatzen bagara ere, dena dago lotua, dena gara bat, ez? Bai. Niretzako bintzat lotuta dago dana. Ikastaroen aurkezpen honetan, gainera, uste dut aurten berritasunen bat egingo duzuela, ez da? Aurten etorriko da emakume bat, Blanca Inés, eta berak aurkezten ditugu bere abestiak, bere hitzak dira, eta musika, eta dana berak egiten ditu. Orduan, egin genuen beste txiki bat iaz, eta aterazan oso ondo. Orduan, bilak daukagu 6:30 saio hori, ikastaroak aurkezteko eta pixka bat ondo pasatzeko. Ikasturte berriari aurre egiteko, ez? Hori da. Beraz, bihar, arratsaldeko 6:30, Errobi Belardendan, San Francisco plazan, hor dago ikusgai. Eta hortxe egingo diezue harrera, ez? Hortik pasatzen den jendeari. Oso, hemendik gonbidatuko dugu mundu guztia. Asko ez, eren ez da ez da oso handia. Baina bihartik aurrera ere hortik pasatzeko, ez da? Hori da. Zure aholkuak beti ere oso interesgarriak direlako, ez? Eta ez da berdina aholkuak jasotzea
edo gure kabuz erostea, ez? Ez, gure kabuz ez. Niretzako garrantzitsua da. Norbait jakitea eta ezagutzea gorputza eta produktok eta horrela aholkuak emateko. Eta zehazki ze behar duen ere hori da. jakiteko. Gainera bakoitza askotan esaten dugu, edo bizilagunak esan dit, ez dakit zer hartu behar dudala, eta ez dakit zer, eta askotan ez dakigu. Zeren pertsona bakoitza, mundu bakoitza. Orduan desberdina da. Badago adibidez gauza bat niri etortze zait oso ondo, eta gero igual zuri ez zaizu ondo juten. Behar dezu beste zerbait, daukazulako beste zerbait desberdina. Orduan, hori begiratu behar da. Bai, niretzako hori. Bezero bakoitza da bakarra. Oso ongi. Bai. Eskerrik asko, Marga. Ez horregatik. Birgo goratuko dugu ere hilabetean behin gutxi gora bera gai bat jorratuko dugula zurekin. Bai. Urrengoan agian aurren inguruan gehiago zentratuz, ezta? Alde batetik esango dut nik ez naiz ez dakit nola esan, esperta bat aurrena, jakintua, baina, hori. Badakitela, jarriko dut dakizuna gutxienez, konpartituko duzu gurekin. Oso ongi. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bale, eskerrik asko. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Eta gaurkoan politika kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako Nafarroako gobernuko bozeramailea hementxe dugu, Maria Solan Arratsaldeon eta ongi etorri xala telebistara. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Duela aste gutxi batzuk hartu zenuen kargua, nola daramazu izendapen berri hau? Lanpetua nabil, 3 aste eta zertxoak gehiago, biharko egunakin egingo dira bete lau asteak hilabetea. Pasaden irailaren 7an egin zuten ere izendapena, kargua aste bete beranduago hartu nuen, baina oso intenso eta oso izan da nahiko hilabete mugitua. Eta dirudi ala izanen dela aurrerantzean ere bai. Beraz horrekin mentalizatzen eta prest horretarako ere bai. Izendapen horrekin batera, hortik egun gutxira ez, hautsak arratu zituen zure izendapenak alderdi batean, nola bizi izan zenuen hori? Izan zen hain justu kargoa hartu eta aurreko egunean ikusi nuela hor, plataforma digitala esan hori diot, hor sarean dagoen komunikabide kakotxarteko batean informazio bat agertzen zela eta uste nuen han geldituko zela kontua eta horrek ez zuela ematen ale zertarako edo zer gutxirako eta pronostiko horren kontra ikusi izan nuen justu nore kargu hartze egun horretan bertan nola goizian atera zen hemen oposizioan orain dagoen alderdi nagusiaren buru dena hori ontzat ematera eta horren kontura nere kontra egitera eta ez nere kontra soilik, baizik eta gobernu honen kontra, azkenean horrek zeukan larritasun gehienez. Eta,
kezka pitin batekin bai bizi izan nuen, ze kezkatzen nago horrelako estrategia, horrelako bideak eta horrelako gauzak egin ahal izatea oposizioko alderdi nagusiak edozein gauza egiteko prest dagoela adieraztea beraien helburua lortzearen alde, eta politikan denak ez du balio, eta horrek eskatu egiten hau, baina bestetik ikusten nuen gaiak ere ezer gutxirako ematen altzuela, ni lasai nengoen kontatzen zenarekin, eta lasai egon bai naiz beti egin eta esan dudanarekin. Onartuta zer egin dudan, onartuta zer esan dudan, eta ia beti gertatzen den bezala, horrek baduelako bere zergatia, bere momentuan gertatua badu bere zentzua, eta hori dena, baina, uste dute gehiagikeria izan zela, UPN-eren aldetik, eta hala egin dela gero demostratu gerokoak ikusita. Izendapen berri honekin nola aldatu da zure bizitza politikoa? Momentuz ez gehiegi. Pena badute parlamentua utzi zanakin, ze azkenean, pasaden urtea oso intensoa izan da ere bai parlamentuan. Hemen konpartitu izan dugu inoiz, zan egiten ari ginena, eta parlamentuak badu gauza polita eta bat eta badela, politikanen egunerokotasunakin lotuta, baduzula aukera, Nafarroako gizarteko eta beste esparruetako talde, eragile, pertsonakin harreman oso zuzena izateko. Eta hori pena eman dit horrek ez, horri martxa hartua niola, eta hori momentuan bertan bera guztea. Eta diot momentuz, asmoa bada ere bai orain ere bozeramaile lanetan ere, kontaktu hori ez galtzea, zenbait kasutan abiatzea, orain arte ez baita egin, eta zabaltzea ere bide hori. Gizartearen ganako gure mezua nola eraman eta bide hori zagaltzea eta lantzea eta harreman horiek ere sustatzea. Osea, momentuan egokitzen nire burua, ze ez baita gauza bera inondik ere parlamentua eta gobernua, baina mankomunean badituzte zenbait gauza eta azkenean eragile asko konpartituak baditugu. Gobernuak bere lana egiten du bere gobernukideekin, kontseileri eta besteekin, baina gobernu honek lana egiten du ere bai oso gertutik parlamentuko indar nagusiekin, eta egun parlamentuan gehiengo soziala adierazten edo representatzen duten indarrekin bereziki, kuatripartituarekin. Osea, horretan ere bai lanean gertutik beraiekin, eta moldatze aldera ez bakarrik diskursoa baizik eta egin beharrekoak eta interpretatze aldera behar den bezala akordio programatikoa gobernu honen gida horria badena, horretan lanean ere. Beraz ez zaizkizo inbeste aldatu eginkizunak, ez? Ez. Bai, orain lehen parlamentuan, hor nemilen gehiago nere gauzakin eta hor bat nintzen bozeramaile hezkuntzan eta Ana Olloren departamentuan ere bai, eta presidentzian eukan Fernando Dominguezen departamentuarena komisioan, osasun komisioan, eta gai horietan nenbilen sartuago. Eta orain bai badudala exigentzia handiago bat, egoteko jakinaren gainean gertatzen den guztietan eta departamentu guztietan zer ari diren lantzen, ze gai potoloak ditugun, eta gero departamentuetatik aratago ere bai, ze gai dauden gobernuari dagozkionak baloratzea eta lantzea eta jorratzea politika orokorrari dagokionez, edo, bizio estrategiko eta orokorrago batetik ikusita. Nola ikusten duzu gaur egungo Nafarroako gobernuaren egoera? Ongi ikusten dut sendo. Eta ikusten dut lana pila egiten dela, egunez egun. Egunero gauza asko eta albiste on asko egiten direla eman, eta informazio positibo ugari egiten direla, albidetu eta pena pixko batekin, ze horiek ez dira, uste dut ez direla ailegatzen behar bezala, eta nahiko genuken bezala, jendartearen gana, eta jendeak ez baitu argi askotan,
Ez dakiz zertan dabilen gobernua eta zer ari den egiten, eta gauza asko egiten dira, asko. Eta orduan ikusten dut gobernuak hartu diola nolabait ere martxa, honi zeurtarako ere bai behar da denbora, izan zen gogorra llegatzea eta ikustea zeintzan egoera, eta aipatu izan duguna behin eta berriz, hogei urtetan zehar edo zenbait kasutan gehiagotan zehar gauzak modu batera egiten ohituta dagoen administrazio bati buelta ematea oso zaila da. UPNek urte hauetan guztietan ezarri duen gauzak egiteko modu horri buelta ematea oso zaila da. Eta bestetik ere bai, da heldu eta jakitea zein den zure papera, orain arte honetan gabiltzanok, ibiliak izan gara oposizio lanetan eta denok orduan ere bagenekien. Eta denok jakin badakigu ejekutiboan egoteak, betearazleak badituela bere ezaugarri propioak eta ez dela gauza bera inondik ere. Eta ardura oso bestelakoa dira. Ez dut esan nahi, oposizioa egiteak ez duen ikardurik, Ardura handia da ere bai oposizioak baduena, eta hori argi izan dugu beti ere bai, baina bestelakoa da. Orain horri aurre egitea, horri heltzea eta nahi ditugun politikak egiteko behar ditugun tresnak eta behar dugun administrazioa antolatzea, horrek behar du bere denbora, lan handia da eta ahalegin handia pertsona askorengan. Eta eskatzen duena, eskakizun handia da. Eta horretan ibili dira departamentuetan ere bai. Beraz, esan dezakegu hasieran lau alderdien artean agertu ziren desadostasun horiek utxinaka gainditu zaretela. Batzuk bai, denboraren poderioz ere bai, zenbat gaiek, denbora pasata galtzen dute. Zuten egunerokotasun hori, gaurkotasun hori, edo momentuan zuten garrantzi hori, hori egiten da errebajatu nolabait ere, eta karo, plazoak eta bestelakoak aurrera doaz ere bai, eta ja denborak aurrera egin ahala ere bai, gauza batzuk gainditutzat eman dira. Gainditutzat ez du esan nahi konpondutzat edo adostutzat. Desadostasuna egoten jarraitzen du, baina horrek ez du zentzurik edo horri heltzen jarraitzea ez du zentzua handirik. Beste desadostasun berri batzuk sortu daitezke eta sortu izan dira. Aldez aurretik aurre ikusiak ez zeudenak. Akordio programatikoak baditu tasatuak 11 desadostasun ikuste badirela. Baina horietatik beste batzuk sortu dira martxan eta eguneroko lanatik eta eguneroko eginkizun politikotik beste berri batzuk sortu dira. Eta zer dakit nik luzera joan gintezke adibideak jarrita, baina denak ados zeuden OPA edo lan eskaintza publikoa egin bertzela bultzatu. Horretan ez zegoen desadostasunik, hori ez zen desadostasun bat. Baina zer gertatu zen gero, desadostasuna gerikoa izan zela, behin departamentuak hezkuntzanak kasu honetan egin zuela bere proposamena. Hori momentuan sortutako desadostasun bat izan zen, orduan kudeatu behar izan zena, ez dakit moduriko berenean edo ez, bioala egin izan zen, eta hori ez zegoen aurra ikusita, horrelakoak ez dira aurra ikusten ahal. Eta horrek ere behartzen gaitu egotera egunero adi, egunero elkarrizketarako prest, egunero kontaktuan, talde guztiekin, baina oso bereziki, eta hori bai argi utzi nahi dudala, gehiengo sozialaren erakusle edo ordezkari diren indarrekin, kuatripartituarekin alegia. Osangit, oraintxe bertan daukazun ardura nagusiak erlazio zuzena dauka komunikazioarekin, eta hau izanen da hemendik aurrera zure eginkizuna, ze akats ikusi dituzu gobernuaren aldetik eta ze alde onak ikusi dituzu, orain arte. Asko hitz egin izan da komunikazio akatsataz. Nik hartu dut ardura bozeramailea izatearena. Eta hortaz aparte gobernu honek badu zuzendaritza bat komunikazioana, badu komunikazio gabinete bat, departamentu guztie badituzte beraien komunikaziorako edo langileak edo sailak, edo orduan komunikazioa zabala eta konplikatua da ere bai administrazioaren baitan eta zehazki gobernuaren baitan. Hortik haratago, argi adierazi behar dira gauza asko,
eta nolabait ere azalpenak eman behar dira pedagogia egite aldera. Zan nahi dute azaldu behar da ongi zergatik gobernuak hartzen dituen erabakiak, zergatik ez dituen aurrera eramaten beste gauza batzuk, eta zergatik egiten diren gauzak egiten diren bezala. Horretan nik uste dut arreta jarri behar dugula eta horretan gure ahalegina osoa. Horrek zer eskatzen du? Ez bakarrik zuei komunikabidei edo jendeari zuzenean edo dagokionari informazioa emateko momentuan gauzak egin modurik zuzenenean eta zintzoenean eta garbienean. Hori bat. Eta hori izan beharko luke horrela kasu denetan guztietan. Bino aldez aurretik bada lan potolo bat egin behar dena gobernuaren barruan ere bai. Gauzak lantzerakoan zer gertatu zen, opea jarri dute lehen adibide gisa. Han oso diferenteak izan ziren egindako kritikak, batzuek kritikatu zuten ez zitzaiela garaiz eman informazioa, esaterako kuatripartitoan, baina informazioa eman zelako sindikatuen mahaian, hori ala egin behar delako, baina sindikatuekin ere etzen jorratu nunbait, zenbaiten aburuz behar bezain beste, gero hori, gero nola kudeatu zen, eta hori berez ez da komunikazioa. Bada beste zerbait, bada kudeaketa jakin bat, erabaki politikoak tartean, interes sindikalak bestetik, interes partidistak ere bai, orduan hori dena nola hartu horri, nola forma eman, eta gauza horiek guztiak uztartuta gero nola jorratu, horrek badu bai, zer ikuseak komunikazioarekin, baina ez bakarrik. Egin behar da hobetu, jakina. Egin behar da aurre ikusi aldelik, ze gaiek beharko duten, zer nolako tratamendua gure partetik ere bai, ze azken batez guk daukagu informazioa. Eta beste batzuek jasotzen dute, baina parte bat, ez dute informazio osoa, eta osorik jasotzen badute ere, batzuek ematen dute soilik parte bat, eta hori aldez aurretik ere guk jakin badakigu. Guk baldin badakagu informazioa, eta baldin badakagu informazioa benetakoa, hori aldelik eskaini eta alden guztietan erantzun behar dugula hori argi daukagu. Eta orain arte, zenbaitetan egin izan da, batzuetan hobe, beste batzuetan kaskarrago, beste batzuetan ez da egin, hala erabaki izan delako, eta gero ikusi dugu, horretan akatsa egin dugula. Eta hobe dela, beste modu batera jorratzea. Bestetik ere gai bakoitzak badu bere beharra eta bere izakera konkretua eta ez dago erantzun bakarrik edo denetarako. Gauza bakoitza jorratu behar da modu batera, departamentu bakoitzean gauzak egin behar dira modu batera, soziedadearen edo jendartearen ze parteari zuzentzen zaren kontutan izan behar duzu, hitz egiteko behar den moduan eta behar den tankeran, hori dena importantea da, eta hori landu behar da. Komunikabideekin, baina zuzenean alden guztietan ere bai jendartearekin eta eragile sozialekin, eta lehen eskuko informazioa ematen, eta atenditzen ez bakarrik ematea, baizik eta izan dadila bidirekzionala. Jaso behar du gobernu honek ere bai, jendarteak zer dioen, jendeak zer uste duen, ze behar dituen, eta nola ikusten duen egiten ari den lana oso importantea da jasotzea ere bai. Input hori gabe gobernua ezin da bide zuzenetik ibili. Orduan hori da beste parte importante bat ere bai. Nire lanarena, ez nire bakarrik, horren parte importante bat izanen naiz ni. Horri begira, zeintzuk dira oraintxe bertan Nafarroako gobernuak dituen lehentasun nagusiak? Urte bat eta gehiago pasa da gobernu berria osatu zenetik, zer dut orain eskuartean datorren 3 urte hauei begira? Gauza asko dago. Batzuk egin izan dira, eta beti ere hartuta erreferentzia bezala akordio programatikoa. Akordio programatikoatik ere bai egiten dira milaka gauza. Egunez egun, departamentu bakoitzak, kudeaketak berak
eramaten zaitu erantzutera eta erantzuna ematera monton bat gauzari programan edo akordio programatikoan jasoak ez daudenak. Hori ezin dugu aparte utzi, ze gauza importante asko egiten dira. Baina horietaz aparte eta akordio programatikoari helduta, orain justu kuatripartitoak eta baita ere gobernuarekin elkarlanean amaitu egin du bere balorazioa, urte betea pasatu dela kontutan hartuta, baloratu dute nola egin den landu akordioak dioena, nola bete den, noraino bete den, zer dagoen betetzeke, kasu zenbaitetan hasi eginda bino ez da burutu erabat, eta badira akordio asko ez direnak urte beterako edo hilabetean egin daitezkenak edo egun batetik bestera. Asko badira legealdi osoko konpromisoak, eta batzuetan eta zenbait kasutan legealdi bakarrean ere erabat burutu ez daitezkenak. Orduan, hori eman zaio repasoa, eta orain departamentu bakoitzak zehaztuko ditu, kuatripartituarekin batera, errepaso hori egin eta gero zeintzuk izango diren beraien lehentasunak. Datorren hilabete hauei begira, eta zehazki, orain aurre kontuak egin behar dira berriz. Egin behar dira landu, batetik aurre proiektua lantzen ari daia da gobernua, eta berehala pasatuko dio aurre proiektua parlamentuari, eta hor zabalduko da aurrekontuen legerako eztabaida parlamentuan, eta horren inguru ematen den betiko negoziazioa, debatea, eta zuzenketak, eta proposamen ezberdinak. Hori izanen da oso puntu importantea. Ze horretan argi ikusiko dira zeintzuk diren gobernu honen lehentasunak. Oso orokorrean esan da, gobernuak badu konpromisoa jarraitzeko hasieratik esandakoarekin. Hau da, ez duela murrizketarik eginen. Politika sozialetan, eskubide sozialen alorrean, osasunean, hezkuntzan, horrelakoetan ez da murrizketarik egingo. Baina ez da murrizketarik eginen ere harreman instituzional eta hiritargoan harremanetarako departamentuan ere bai, hor kokatzen da berdintasuna, baina kokatzen da euskerari eta euskalgintzari dagokiona ere bai, eta horretan konpromisoa badago, horretan murrizketarik ez egitea inolaz ere, alden moduan eta alden neurrian haunditzera presupuestoa aurrekontua handitzea da konprometitua dagoena, eta hor ikusiko ditugu zeintzuk diren lehentasunak. Eta ze gauzak egingo diren. Eta betiko gauza bera da akordioak jasotzen dituen puntu horietan indarra egitea, orain gutxi agertu da ospitaleko sukaldeen afera. Horretan ez da egia atzera egin duenik gobernua erabakiarekin. Ez da egia egin duenik berritu kontratu bat ez dakizen bat urteetarako konprometitu zerbitzu hori. Ez da egia. Ez da egia eta atera behar izan du departamentua azaltzera, departamentuak berak egin du azaldu, eta izanen dugu aukera ere biharko osteguneko osoko bilkuran ikuste ere bai galderaren bat ikusiko dugu horren inguru, ez da egia. Zer gertatzen da? Hor konpromisoa badela rebertsioa egitea, publifikatzea aldera. Ze hori da ere bai ardatz nagusietako bat. Eta ze politikak egingo diren horren araberakoak izango dira. Alden neurrian publifikazioa sartzea eta bukatzea privatizazioekin. Zenbat kasutan oraindik ere badaude atzetik datozen konpromiso batzuk horrekin derrigortzen gaituztenak, ez? Horiek aldiren neurrian bertan bera ustea. Eta aldiren zerbitzu guztiak publiko egitea. Eta hemendik aurrerantzean eta gure politikan artean dena eta denari lehentasuna ematea publikoki kudeatu ahal izateko. Horrek jarraitzen du izaten berdin-berdin. Eta horretan mantenduko da gobernu hau. Sukaldeekin zer gertatzen da eta hori aldez aurretik ere bagenekien. Gobernua bera egin zen egunetik bagenekien eta lehendik ere bai bagenekien zein zen arazoa. Eta arazoa da ekonomikoa. Eta momentuan ez badago aukerarik egiteko orain datorren hilabetean edo pasaden hilabetean kontratua amaitzen zen horretan, eginen da.
eginen da 17rako, esan da eginen dela seguro, aurrekontuak horretarako garrantzitsuak dira. Eta horretan ikusiko da konpromisoa badela eta horretarako dirua ere badagoela. Eta egingo da atalka, ze dena bateraz baitago egiterik. Baina borondatean ez da aldatu bat ere eta metodologian kuatripartituarekin konpartitua izan dena hasieratik egin dira markatu ezinbesteko tarte batzuk dena batera egiteko dirurik ez dagoelako. Baina dirua badago, eta hori aurreikusia dago ere bai aurrekontuen legean, badira lehentasun batzuk, tokiko administrazioetarako plana, pildelako horretarako prioridadea, sukaldeak dira prioridadea eta estra bera, paga estra delakoa da prioridadea ere bai. Baina baldin eta aurreikusita dagoena, baina diru sarrera handiago bat balego. Hori betetzen ez den bitartean ezin da horretan dirua sartu, ze badago konprometitua beste politika askotarako garrantzitsuak direnak ere bai. Eta sukaldeena eginen da. Eta ez da prolongatu edo beste kontratu berri bat zabaldu Mediterranea dekaterinekin. Mantenduko da orain artekoa, bestelakorik egiterik ez daukagun bitartean. Baina, hau atera aurretik, baziren jada kontratatuak sukaldari batzuk, departamentuak kontratatuak lana edo rebertsio lana hori egiten hasteko. Agerikoa da horretan bagabiltzala, gobernua horretan dabilela, eta hori ezin da zalantzatan jarri. Eta konpromisoa badela hori are gutxiago. Gauza horiek lehentasun asko dago. Eta ez dut batzuk aipatu nahi, hau adibide gisa bai, baina badira beste batzuk. Eta pairen inguruan ere, ari dira lantzean, eta guk hasieratik esan genuen, paik behar zuena zela, lehenik eta behin ebaluaketa bat. Eta batera ez bigarrenik baizik, eta batera ere bai, hemen Nafarroan zer nolako trataera ematen zaion hizkuntzen irakaskuntzari. Hori egin behartzen ikusi, testatu, diagnostikatu eta hortik aurrera osatu proposamen berri bat. Gobernu honek zer uste duen edo egin behar dela hizkuntzen trataera integratuenik edo integratuenera joan ahal izateko. Eta kontutan edukita, hiztunon eskubideak, hemen baditugula bi hizkuntza propio, eta bar. Horretan ari dira ere bai lanean. Eta, amaika kontutan. Aurrekontuei begira ere, lehen aipatzen egondu gara, adibidez, Espainiaren kasuan gobernua osatzearen egoera horrek, ez, zuzenki erlazionatzen duela ere Nafarroa, ez? Azken finean, gobernu bat funtziotan dago Espainian, baina ezakigu zer gertatukoen, eta horrek ere agian pixkat desoreka ere sortu dezake, hemen. Bai, desoreka baino zerbait gehiago ere bai, Eta esan dugu, interenegade horrek min egiten diola ere bai, Nafarroari, eta gure gobernuari, eta gure beharrei, eta erantzunik ez jasotzea, baina igual, zait lomceari buruzari bagara, edo hitzarmen ekonomikoaz ari bagara. Eragina ez da berbera, ze bigarrenean diru asko dago jokoan. Eta gure alde ez dira egiten ari momentu honetan gobernu zentraletik. Horrek badu grabedadea handia eta eragin zuzena. Mino lomceari dagokion horretan ere bai, eta gobernu honek zer egin nahiko lukeen edo zertan dabilen eta zer eskatu dion gobernu zentralari, horretan ere erantzunik ez dugu jaso. Eta horrek ez du itzulpen ekonomiko zuzen bat, baina eragina gizartearengan eta nafar jendartearengan erabatekoa dauka. Eta eskolan eta hezkuntzan, eta guretzako, garrantzi askoko gaiak dira biak ere bai. Eta batean bai da eragin ekonomiko zuzena, bestean ez da eragin ekonomikoa, baina eragin oso importantea bada. Eta, horrelako kasu gehiago badira. Diru asko jasotzeke, erabaki importante asko hartzeke, eta gobernu horrek funtzioetan badu urtea eta ez dakizen bat, eta horrek egiten du paralizatu, hemen hartu nahiko genituzken erabaki asko.
Egiten ditu paralizatu batetik, bestetik komplikatu, bestetik derrigortu, baino beste aldera. Eta ez digu aurrera egiten uzten. Eta guretzako, baino guretzako gobernu gisa, Nafar jendartearentzako oro har kaltegarria ari da izaten. Bukatzeko labur-labur, panorama politikoan baditugu hainbat gai azkeneko aste hauetan bizitzen ari garenak, batetik EAeko hauteskundei begira ze irakurketa egiten duzu. Gobernu bezala ezer gutxi daukagu esateko horren inguruan. Ezer gutxi ez dagokigu eta ikustea besterik jakina jarraitzen dugu oso gertutik eta are gehiago baldin bada gure komunidade anaia eta gure gandik hain gertu dagoen komunidadea zentzu guztietan. Ez bakarrik zentzu fizikoan edo geografikoan. Eta orduan, interes handiak jarraitu bai, eta, ikusi izan duzue, bagaudela berreskuratzen urtetan ukatu izan den harreman bat Euskal Autonomia Erkidegoarekin, horretan ari gara indarra jartzen eta interes osoarekin harreman hori sendotzen. Eta hori sendotze aldera, guretzako ere bai, orain gobernu bat sortzea, importantea da kontutan izatea, gobernua sortuko den, eta gobernu horren asmoa zein izango den gure komunidadearekiko, horraino besterik ez. Eta, ikustea, normaltasunez, eta egin dela prozesu osoa, jendeak aukera izan du bere nahia adierazteko, horre autontziek edo autostontziek esan dute zer eta nola nahi duten izan daitezen gauzakor, orain beraiei dagokia erabakiak hartzea, eta lantzea, eta adostasunak bilatzea eta bar, eta guri dagokigu hori. Indartzen jarraitzea harremana komunidade horrekin, za interes mankomun ugari daukagu, eta edozein gobernua sortuta ere horrekin, horrekin landuko dugu harremana, eta jada hitzartuak ditugun akordioak aurrera egiteko behar den guztia jarriko dugu. Bukatzeko, Alderdi Sozialistan ere esua piztu da azkeneko aste hauetan, Pedro Sánchezen dimisioa ekarri duena, nola jarraitu duzue hau guztia? Ez da beste gairik izan azkeneko aste buruan. Ez da beste gairik izan hortaz, nola jarraitzen dugun gaurkotasuna, nahi jarraitzen dituzun gaiak badira, interesakin ere bai, jakina. Interesakin, baino errespetutik, errespetu osoa, kasu honetan alderdi horretan gertatzen diren gora berekin, eta ez dakigu zer gertatuko den azkenean, eta beraiek kudeatuko dute alduten modurik onenean horretan zalantzarik ez daukagu. Eta horrek eragina izango dugu gurean, ez dakigu. Errespetua eta jorratu dezatela, jorratu beharreko guztia, eta horrek ze eragina izango duen lehen aipatu dugun horretan, oraindik ezin dugu jakin. Eta, Espainiako gobernuari dagokionez horrek zer nolako eragina izango dugun, ez dakigu. Eta ez dagokigu guri aurreratzea edo aurre ikustea horretan zer gerta litekeen, inork ez daki, uste dut. Eta, gauza asko gerta daitezke, gu gertutik arituko gara informazioa jarraitzen, eta denekin hitz egiten ere bai. Hemen Alderdi Sozialistarekin gure asmoa eta hala egin izan dugu, eta gobernu honek badu harremana, gainontzeko eragile eta indar politikoko hautetsi eta arduradunekin egiten den bezala, jakina Alderdi Sozialistarekin hitz egiten dugu, eta, hortxe, gobernua laguntzeko prest alduen moduan eta elkarrizketarako prest beti. Baina errespetu osoz eta beraien kontua badela uste dugu. Osongi, Maria Solana, mila esker, Xala Telebistan izateagatik eta gonbidatuta zauden eduzunean ere parte hartzera. Eskerrik asko zuei benetan gonbidapenagatik. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian.
Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, Baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina. Lactural esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Ardiarana gaztandegia. Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Jumping up and down the floor. My hair is an animal, and once there was an animal. It had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. She ran down the forest slopes, the forest of talking trees. They used to sing about the birds and the bees. The bees had declared a war. The sky wasn't big enough for them all. The birds, they got help from below, from dirty ponds and the creatures of snow. La, la, la.
They were scared down in their homes. The forest that once was green was colored black by those killing machines. But she and her furry friends took down the queen, bee and her men. And that's how the story goes. The story of the bees with those 4 dirty paws. La la la, la la
Eta hoxe izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Maria, hementxe ere beste arratsalde bat izateagatik. Hori da. Berdin Larraitz, eskerrik asko zuri ere, eta zuei ere zuen arretagatik, bihar ere bueltan egongo gara. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.